Santa Barbaran, mendian, Goiko Balun dago dragoin bat oso abandonauta. En su tiempo, denboran, ipini zuten oso ondo. Ba, joten ziren Álvaro Arregui. Cuando estaba Álvaro Arregui de PNV, hizo eso en Italia, creo que lo hicieron. Y pusieron muy bonito. Ipini zuten oso ondo. Iturri bat, hautik, un chorrito, una escala abajo, pero cuando se perdió el PNV esto, el que entró el siguiente lo dejó todo abandonado. Dana abandonauta. Bueno, ba, egia da guk legealdi honetan berreskuratu ditugula horrelako, bueno, ba, hainbat elementu. Esate baterako, bueno, ba, Iturbide egoitza aurrean dagoen fontana hori edo iturri hori martxan jarri genduan, San Frantziskoko iturria ere martxan jarri genduan, eta herriko hainbat eskultura ere garbitu egin dira, eta bueno, bai, guk ulertzen dugu hori ere gure herriko ondarea dala, eta dragoia ere zurekin ados nago, bueno, ba, Santa Barbarako dragoia, ba, oso elementu bereizgarria dala, eta hobeto zaintzen eta hobeto mantendu beharko genukeela. Eta, bueno, ba, ahaleginduko gara lan horrekin. Esan duzu la Fuente la Rana? Ez. La Fuente de la Rana está muy abandonada, y es muy bonito eso. Antes íbamos a coger agua ahí. Bueno, ahí no. Otra fuente que había aquí, porque estaba la cerrajera, era para ellos. Luego cuando luego de Iturbide Egoitza, donde estaba el cuartel de la Guardia Civil, se iba, y está, pero por lo menos estaría limpito. Es una fuente que tiene de piedra y todo, pero jo, está más abandonado. Ba, bai. Gure herriko ondarea berreskuratzeko lanak egin ditugu legealdi honetan, ba, Arbolapetako arkua berreskuratu da, Bernatxoko teilatua orain ere berria egingo dugu, baina zurekin bat egiten dut, horrelako gureak diezen gauzak, esate baterako ba, iturri hori, mantentzea ere, udalak hobeto egin beharko lukeela, eta lan horri ere ekingo diogu. La Fuente de la Rana jartzen du, letrero, ezin edan, está medio borrado, pero no vale para beber. Y antes ya bebíamos todo el agua. Mucho como que antes no tenía agua como ahora. Ba, bai, hartzen dute zure proposamena. Porque ahí pasamos mucha gente, ¿eh? Ahí pasamos a Eroski y tal, balioan jartzeko. Digo, joder, un poquito más agua, que está bien, un poquito más.